Bakantzetan Donibane Lohitzun Eziburuko Ur Joko Arraun Elkartean arrauna ezagutzeko ikastaroak antolatzen dira. Heldu zein gazteentzat etxekoa den kirola, jende gehiagok ezagutu dezane. Arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan zirkura sartuko gara izan ere, Maulera iritsi daia gure zirkua bertan hasiko du 6. bira, baina itzinetik aktualitatea asteragoaz. Adingabekoi sexu erasoak egiteagatik behin-behinean espetxeratzeko agindua eman dio Estefan Lemunori Baionako auzitegiak. 37 urteko gizonezkoa inputatuta dago hainbat biktimek salaketak jarri ostean abiatu zuten ikerketaren ondorioz. Aurrekariak ditu 2021ko azaroan Baionako administrazio auzitegian bikotekideak kolpatzeagatik eta iraintzeagatik zigortu zuten jada. 2010tik 15 egin zen ezagun pilotari profesional gisa jokatu baitzuen hegoaldean, Hasegarte taldearekin Estefan Lemunok. 2. mailako lauterdiko txapel bat irabazi zuen ere duela 10 urte. Egun kartin zirkuito baten kudeak eta darama Beskoitzen. Udaberriko oporrak bukatu berri dira eta askok xoko berriak ezagutzeko autua egiten badute ere, bada etxean zer deskubritu. Donibane Lohitzun Eziburuko Ur Joko Arraun taldean adibidez, ikastaroak proposatzen dituzte jendeak kirolau deskubritu dezan. Oporraldi hauek erabiltzen ditugu inguruko aisialdi zentroekin lan egiteko edo hasteko erakusteko gure kirola zein den. Eta hor adibidez gaur arratsaldean Ziburuko aisialdi zentroarekin aritu gira, besteak beste. Honi esker hainbat gazte kirolean barneratu eta jarraitzeko pausua egiten dute. Badakigu hemen inguru hauetan eta boleku gehienetan bezala kirol eskaintza iniz badela, ondia badela. Ondorioz gure kirola pixka bat aintzina ere mateko, olako ikastaroak antolatzen ditugu zaletasuna pizteko. Eta nabari da azken 2 urtetan lan hori ematen dugula, ikusten dugu gero eta gehiago, kanpoko jendeak aipatzen digula gure kluba, gure aktibitatean zuten dela. Arrauna lotua da naturari, beraz natura edera izaten alda, eguraldi onarekin, gaur bezala adibidez, itxaso edo marea ederarekin, baina batzutan ere txarra da eta arekin jokatu behar da ere. Eta hor ikusten da gizakiaren humiltasuna, azkenean naturaren aintzinean, eta kirol honek hori erakusten du alde batetik. Eta gero ezinbestekoa da taldean aritzea, ikusten den bezala, laukoan edo batxelan edo traineruan, ezinbestekoa da elkarrekin aritzea, elkarrekin konpontzea, ez da beti erresa, ontzi batean koordinazioa eta lortzea eta dostea eta hori, baina azkenean biziak behar dituen balio importante batzu bideratzen ditu kirolunek. Kirol gogorra bai, baina balio ederrak dituena, klubeko gazteek ere maite dituztenak. Arrauna nire ustez oso garantzitsua da lagunekin oso ongi sentitzen gira, bai, bada elkartasun handi bat, denak elgarrekin lan egin behar dugu. Ekipo biziki hon bat dugu, beti ikusten gira, kasik egunero, bikaina da. Bada energia bat eta oso pozik da. Azken finean helburu hori bai da, emaitzez zaratago. Bat da kirol maila ona izatean, baina importantena nire iduriko da gazteak. Gazteak arraun eskola sendoa izatea, gazteak arraun egiteko gogoa izatea, eta hori, ahalik eta gehien mundu biltzea hori arraun eskola hontan, gero gauzak naturalki egiten baitira. Jendea balin bada hori nahian, gero heldu mailan maila hobetzen da, baina batez ere hori, zaletasuna indartzea. Eta argi dago lana fruituak ematen ari dela, maila ederrean ari bai dira gazte zein heldu. Gizonezkoetan kae bat mailan kasu, goiko puntan egoteko aukerekin hasiko baitute Laister denboraldia. Eta emakumezkoetan trainerurik ez badute ere, etxeko hainbat arraunlari Gipuzkoako taldeetan ariko bai dira besteak beste, Orio eta Donostiako Arraun Lagunak taldeetan.
Bestalde, arrauna barrutik ezagutzeko jakin mina dutenentzat, gaztentzat soilik ez, helduentzat besteak beste, enpresentzat, ikastaroak antolatzen dituzte besoak zabalik. Zirkua iritsi da Maulerat, zirkua euskaraz, gure zirkua 6. denboraldiko bira hemen abiatuko da. Bagoaz! Azken errepikak egiten topatu ditugu Iker, Joseba eta Ekain. Pozik, Siberuko hiriburuan egindako harrerarekin. Arantz txiki bat bagendun, iparralden lehen onda geunden, baina, bueno, agian Lapurdira edo joatea erresagoa da, orain etortzea baino, eta nik uste orain arte egin deuna posturi fuertena, hause dala, eta oso pozik gaude. Hemen nola hartu gaituzten, hemengo ikastolakin egiten ari garen harremanaz, eta bueno, azkenean zirko hori da, ez da, leku batera jun, eta gero, bueno, alde egiten duzu bertatik, baina leku hori, jende hori, herri hori bihotzean dara mazu, eta nik uste hemen ere alaxe gertatuko dala. Siberuko ikastolen 50. urteurrenaren ospakizunen kari, egun hauetan zehar ere bisitan izan dira bertako bi ikastoletan, ikasleekin topaketak egin baitituzte. Eta bai atzogo izan jintutzu eta haujak ahua zabalik bat ututzu. Eta geho arrestitan gue mane alat, ez ekainek egiten din bezala, bena amini bat jonglatzen eta isiatu dizi eta izi garriko gugua dizi, ostialen eskenegin eta egantin unatu jantzeko. Alozeragoaz bihar, eta hango umeekin ere guiz pasa bat egingo dugu, azkenean hau da, ez da, hartu emana zirko batek ekartzen duen poza herri batera, eskualde batera. 2019an izan ziren lehenaldiko ziparraldean, baina ordutik itzuli gabe zeuden eta Siberuko aur gehienentzat lehenaldia izanen da. Lauzpabost urte nik uste saskako 50 urtentako kanboat jintzututzun, ordin bakan sumaitu jantu zututzun, bena habosientako bai lehentz edukezu eta izigarriko xantzabat dizugu horako jai baten ukaitia. 2018an jarri zen martxan zirku ibiltari hau eta ordutik Euskal Herriko txoko ia guztietatik pasatu da. 6 urtez eta pandemia bat tarteko, pentsa, eta eutsi diogu. Gu bagenekien ez ginela uda bateko paseo bat ematera etorri, baizik eta beti oinak lurrean izan dare, gure zirkoak geratzeko etorri zala. Hemen arnasten dan hori, oain dela 6 urte, arnasten zen giro eta goxotasun bera da, eta horrei eusten saiatzen ga. Gero, normalan bezala, eskualdeak pixka bat errepikatzen goazenean, eta ez goaz iazko herrira, baina bai ondokora, orduan jendea mugitzen da, eta guk hori jakin da, aldaketak egin behar izaten ditugu, jendea ez aspertzeko, eta jendeak euki izan beti sensazio hori, beti zerbait berria izaten da, beti aldaketa batzuk badaude, poliki-poliki aldatzen doaz gauzak, eta orduan, aldegun neurrian, aldaketa horik ere, hortxe sartzen doaz, eta azkenean, 6. bira bukatzen dugunerako, iazkoarekin ez du zerrikusirik eukiko. Ostiralean, nesken egunean eta igantean 4 emanaldi orotara. Unidad Alavesa folk rock estiloko musika taldeak 2016an hasi zuen bere ibilbidea. Martin izena duen azken diskoa beratze kantuz osatua dago. Ataungo taldeak Biarritzeko Atabalen eskinitako kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikusentzuleok, bihar arte!